Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur martxoak 11 astelena, bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Igor Arroyo izango dugu, Labeko koordinatzaile nagusia dena. Labek aurten 50 urte betetzen ditu eta honen inguruan hitz egitera dator. Beste alde batetik, Goizane izango dugu Ernai Nafarroatik datorrena. Bizi baldintza duinen inguruko dinamika bat jarri dute abian Ernaitik, gaztentzako bizitza duinak lelopean, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina, hauekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1526ean, Sevillako errege Alkazarretako gela batean, Salviati kardinalak Carlos Bosgarrena enperadorea eta Isabel Abiz eta Trasmarrakoa ezkondu zituen. Urte batzuk geroago, 1623an, Lekeitiar eta Ondarrutarren artean harrapatutako balea elkarren artean banatzeko hitzarmena sinatu zuten. Egun berean, baina 1980ean, Lituania Sobietar Batasunetik independizatu zen. Eta bukatzeko 2004 urtean, martxoaren 11ko gertakaria izan zen. Islamistek tren ezberdinetan ipinitako 10 lehergailuk 182 hildako eta 1800 zauritu utzi zituen Madrilen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko gobernuak berdina saria eman dio Akzion kontra la trata elkarteari sexu esplotazioaren biktima diren emakumen duintasuna berreskuratzeagatik eta berdintasuna sustatzagatik. Nafarroko hezkuntza komunitateren 81%, parte hartu du ikastetxetako eskola jardunaldia aukeratzeko bozketa prozesuan. 137 ikastetxek lanaldi jarraitua nahiago dute, 31 ikastetxek lanaldi zatitua. Gobernuak gardentasuna eta legezkotasuna berretsi ditu Belateko tunelaren obren esleipenean. Nafarroak 2 milioi euro bideratu ditu Agrobioteknologia Institutura ikerketa bultzatzeko eta eraikin berria hornitzeko. Robot Dreams Nafarroko Lokiz Films ekoiztetxeak eta Arcadia Motion Picturesek ekoiztua azkenean ezin izan du Oscar saria irabazteko ametsa bete animaziozko film onenaren kategorian. Arko Azokak Iruñako topaketak 2024ko biurtekoaren aurkezpena hartuko du. Lanbide heziketa bereziko 100 ikasle baino gehiagok Mendebaldeako disuasio aparkalekuaren ondoko zelaian zuhaitzak landatzeko jardunaldian parte hartu dute. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Gaur, astelena alde batetik stand-up binakako bakarrizketa egongo da Iruñako hizkuntza eskolan. Mirari Martiarena eta Idoia Torregarai bikoteak humorezko stand-up saioa egingo dute hizkuntza eskola ofizialeko euskal kultura asteari hasiera emateko. Orgasmo arrakala, maitasun erromantikoa, senyorak eta elkarbizitza izango dute hizpide. Arratsaldeko 7etan hezkuntza eskolan bertan.
Bestetik, Mendeku eskubidea liburuaren aurkezpena egongo da Berriozarko liburutegian. Egun eta hemen novela beltz bat bere osagai guztiekin, misterioa, krimena, kritika soziala eta baita umore printza batzuk ere. Horiek biltzen ditu Ernesto Praten Mendeku eskubidea azken eleberriak. Korrika kulturalaren eskutik arratsaldeko 7etan aurkeztuko du liburua Ernesto Pratek, Berriozarko liburutegian. Asteartean, Irati filmaren emanaldia eta solasaldia egongo da. Hizkuntza eskola ofizialak antolatutako Euskal Kultura Astearen baitan Irati filmaren emanaldia eginen dute eta ondotik solasaldia. Paul Urkijo zuzendaria eta Inigo Aranbarri aktorea izanen dira hizlariak. Arratsaldeko 7ak laurden gutxitan hizkuntza eskolan. Asteazkenean Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7etan Anodino teatroaren obsoletus antzerkia egongo da. Fabrikaren ixtearekin sortutako protesta jendetsua denborarekin guztiz ahulduta dago, Jone eta Elias bakarrik geratzen direlarik. Baina Txarlik itxaropena dakar, haizemateak lortu ditu, baldintza bakar batekin. Berehala utzi behar dute protesta. Gaur egungo gizartean badu zentzurik borrokak edo zaharkitua geratu da. Agian aldarrikapenak izatea da obsoleto dagoena, lokarturiko gandiak eta ustezko terroristei buruzko komedia bat da. Zuzendaritza Paco Revueltas dugu eta aktoreak Aiora Sedano, Aitor Fernandino eta Juanjo Otero. Sarrerak 5 euroan egongo dira. Ostegunean, Irulegiko eskuak ez dioskunaz izeneko hitzaldia egongo da Iruñeko hizkuntza eskolan. Irulegiko eskuak ez dioskunaz solasaldia Alberto Barandiaran kazetariaren eta Borja Aristimuño filologoaren eskutik. Hizkuntza eskola ofizialak Euskal Kultura Astearen baitan antolatutako saioa da. Arratsaldeko 7etan hizkuntza eskolan. Ostiralean, Urtz taldearen kontzertua egongo da Zentral Aretoan. 35 urteko ibilbide oparoan, estudioko 9 disko kaleratu ostean, esnatzean lan berria aurkeztuko du Urtz taldeak Iruñean. Iluntzeko 9etan Zentral Antzokian. Larunbatean, Gure lurraren xuxurlak Amama filma eskainiko du Txantreako liburutegian. Asier Altunaren Amama filma eskainiko dute Gure lurraren xuxurlak zinema zikloan. Txantreako liburutegian arratsaldeko 6etan izanen da hitzordua. Ohiturak, sustraitzea eta tradizioa jorratzen duten filmak pantailaratuko dituzte 4 zinemagileen lanen bitartez. Sarrera kopuru mugatua dago, beraz, gonbidapena hartu behar da liburutegian. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, 500 erretiratu nafarrek eskatutako aitatasun osagarriak ez du preskibitzen. 2016an eta 2021ko otsaila bitartean erretiroa hartu zuten 2 seme-alaba edo gehiago dituzten gizonek jasotzen duten prestazioa onartu du Auzitegi Gorenaren epai batek. Argazki nagusian, Diario de Noticias egunkariko azalak atentatuaren biharamunetik Rodríguez Zapaterok hauteskundeak irabazi zituen arte. Titularrean M11aren 20. urteurrena. Egiaren bilaketa titanikoa kongresuan, Uxue Barkos partaide izan zuen batzordean. Eulogio Paz, terrorismoagatik eragindakoen M11ko elkarteko presidentearen hitzetan, esan diren astakeriek eragindako biktimizazio bikoitza gehitzen zaio minari. Eskuineko berrietan alde batetik enpleguan dagoen genero arrakalaren murrizketa gelditu da. Bestetik Oskar Alegriak punto de vista jaialdia inauguratuko du gaur Iruñean. Hori koloreko berrian, Robot Dreamsek ez du Oskarra lortzen. Diario de Navarraren titular nagusian, haize energia gasaren gainetik atera da Nafarroako energia ekoizpenean eta 150% sortu du. Elektrizitatearen kontsumoa 2010tik izan duen mailarik baxuenena iritsi da azken urtean.
Argazki nagusian, martxoaren 11ko biktima batzuen aurpegiak edo haien senide hurbilenenak. Titularrean, 11M, 20 urte, 20 istorio. 20 urte bete dira gaur Madrilgo trenen aurkako atentatu islamistak izan zirenetik. Eskuineko berrietan, alde batetik, Ondoeza Nafarroako bankuetako erretiratuen artean, gehiagotik ordaindutako pertsona fisikoen errentaren gaineko zergagatik. Beste alde batetik, Eltxiko Ilagarza Robot Dreamsy Oskarren ametsa kentzen dio. Azkenik, Jagoba Arrasateren berrikuntza inguratzen duten gakoak. Goiko berrian, Xabierko gaztelura doazen 5.600 erromesak errespetatu ditu euriak. Gara egunkariaren titular nagusian, mingarriena Peperen jazarpenaren eta gezurren aurrean erakundeak gu abandonatzea izan zen. Martxoaren 11an Madrilen atentatuak gertatu zirenetik 20 urte bete direnean, Eulogio Paz, M11ko terrorismoaren kaltetuen elkarteko presidenteak Garari kontatu dio egun nahasi haietan bizi izandakoa. Argazki nagusian, emakume eta ume bat haien artean besarkatzen, negarrez dauden bitartean. Titularrean, Ramadan bat abiatzen da gerraren itzalean. Ramadaneko musulmanen hilabete sakratuaren hasiera izugarria bihurtu du suntsitutako Gazan. Palestinarrak elikagaiez, urez eta beren etxeez gabeturik, orain ere bakean dagoen Ramadan baten gabezian egongo dira. Eskuineko berrietan, alde batetik, EAJak eta Sumarrek aurkariengan jarri dute arreta kanpaina aurreko ekitaldietan. Beste alde batetik, meritu handiko garaipenak lortu dituzte Atletikek 0-2 irabazita eta Alabesek 1-0 irabazi ondoren. Bukatzeko, Bertsozale elkarteko lehendakaritza taldearen hitzetan, bertsolaritzak ekosistema osasuntsu bat behar du funtzionatzeko. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, espero zitekeena. Osasunak 2 eta huts galdu zuen Gironaren aurka, larunbat arratsaldean Montilivi futbol zelaian jokaturiko norgehiagokan. Porrot horren ondotik, gorritxoak 10garrenak dira sailkapenean, 36 punturekin, eta Europan jokatzeko aukera eman lezakeen 7. postutik 6ra. Eskuineko berrian, Iruñerriko garbigune mugikorrak lekuz eta ordutegiz aldatuko dituzte gaurtik aurrera. Garbigune mugikorren zenbait kokalekuk arreta emateko egunak eta ordutegiak aldatuko dituzte gaurtik aurrera. Bilketa horretara bideratzen diren baliabideak optimizatzeko helburuarekin egiten ditu modifikazio horiek Iruñeko mankomunitateak. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Igor Arroiorekin, labeko koordinatzaile nagusia dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi? Aurten 50. urte hurrena da labeko sindikatuarena, ezta? Bai, horrela da, 50 urte betetzen ditugu, 1974an sortu zen lab, eta urtez urte hamarkadaz hamarkada, 50. urte hurren horretara iritsi gara. Eta inoizko afiliaziorik handienarekin iritsi zarete 50. urte honetara, ezta? Bai, horrela da, azkenean gure ibilbidean zabalpen prozesu batean egon gara eta gaude, oraindik ere bai afiliazioari daukionez, 50.000 afiliatuetatik gertu gaude. Azkeneko 10 urteetan izugarrizko igoera izan dugu afiliazioan, oso indartsu gaude, jende askok etortzen da labengana babes bila edo tresna borrokarako, tresna sindikal baten bila, eta baita ere hauteskunde sindikalei dagokionez. Momentu honetan Hego Euskal Herri mailan bigarren sindikatua gara, ordezkaritzari dagokionez, Ipar Euskal Herrian ere gero eta indar gehiago daukagu, Nafarroan 18%aren langatik gertu gaude, lehenengo sindikatua, UGT lehen geneukan 18 puntura eta momentu honetan 6 puntura daukagu, ez? Eta horrek adierazten du
laben egitasmoa oso osasuntsu dagola eta gure asmoa da aurrerantzean ere urratsak ematen jarraitzea, proiektu sindikal hori zabaltzen joateko. Eta nola sortu zen lab, zenbat zineten hasieran, nola izan zen prozesua? Bueno, garai horretan, 1974an langile borroka puri-purian zegoen, eta alde batetik diktaduraren kontrako asmo bat bazegoen, askatasun sindikalak aldarrikatzen ziren, eta baita ere nola ez, hobekuntza laboralak, ez? Garai horretan langile batzarretan antolatzen ziren langileak, eta lab sortu zen sindikatu bat bezala baino, lab sortu zen mugimendu bat bezala, mugimendu gisa jaio zen, eta bere asmoa zen ikuspegi nazionala eta ikuspegi soziala uztartzen. Alegia, euskal langileak askatzea, Euskal Herri aske baten testuinguruan, ez? Eta guretzat, bi aspektu horiek, bi alderdi horiek, txanponberaren bi aurpegi dira, ez? Askapen nazionala eta askapen soziala. Horri gehitu diogu hirugarren ardatz bat, feminismoarena, hasia hala, eraldaketa feministan aintzindari izan da lab sindikatua, eta orain antirrazismoaren ardatzean ere aurrerapausoak ematen ari gara, ez? Beraz, hor hutsune bat ikusten zen, hortik sortu zen lab, aipatutako ardatz horietan pixkat aurrera egiteko, eta garai horretan ikusita beste sindikatu batzuk, legeztatu ondotik bereien egiturak sendotzen eta garatzen zituztela, labek erabaki zuen mugimendutik sindikatura bilakatzeko urratsa ematea, ez? Eta hasieran oso indar gutxirekin, esan beharra daukat lab sindikatua baztertua izan zala, ez zuelako ontzat eman transizioa, ez zuen ontzat eman autonomismoa, foru hobekuntza, kontrabotere posizio batzuei heldu zien, eta beste sindikatuek laguntza eta errastasunak zituzten bitartean, beraien proiektua zabaltzeko, labek nolabait bere baliabide soilekin eta bere militantziaren ahalegin eskergari esker egin zuen aurrera, ez? Eta zorionez, asko zabaldu da, baina nik esango nuke ez soilik kuantitatiboki, baizik eta baita ere kualitatiboki labek lagundu duela euskal sindikalismoaren eredua ere zabaltzen, ez? Eta hori da pixka bat horregatik aukeratu dugu, urte honetarako zabaltzen leloa, iruditzen zaigulako bai kopuru aldetik, baina baita ere sindikalismoa ulertzeko moduari dagokionez, zabaltze ibilbide bat izan dela labena, ez? Eta zer eremutan kokatzen zen hasieran eta zer eremutan kokatzen da gaur egun? Hasieran labek batez ere industrian zeukan indarra eta batez ere Gipuzkoan. Hego Euskal Herriko eskualde ezberdinetan bazeukan presentzia, baina batez ere Gipuzkoan zeukan indarra eta berriro diot industrian. Baina denborarekin, Hego Euskal Herriko eskualde desberdinetan sendotzen eta edatzen joan zen, eta 2000 urtearen ondoren, Ipar Euskal Herrian ere edatzen hasi zen, ez? Eta lab bilakatu zen sindikatu nazionala, sindikatu nazional bakarra, kasu oso berezia Europako testuinguru horretan. Guk bi lan legedi desberdinetan egiten dugu sindikalismoa, bi esparru sozioekonomiko desberdinetan, beti ere perspektiba nazional hori garatzeko asmoarekin, Eta era berean, industriatik joan da ere zabaltzen beste eremu batzuetan. Zer esanik ez, zerbitzu publikoetan, momentu honetan lab da zerbitzu publikoetako sindikatu nagusiena, baina baita ere, zerbitzu pribatuetan, zaintzari loturiko eremuetan, hor ere labek indar handia hartu du azkeneko urteetan, hain zuzen ere, sektore prekarioetara gerturatzeko apustua egin dugu, iruditzen zaigu sindikalismoa ezin dela geratu tradizionalki sindikalizatuak egon diren eremu horietan, ahalegin bat egin behar duela, nolabait uberizatutako, atomizatutako langile horiengana ere iristeko,
langile migratuen gana ere iristeko ahalegin berezia egin behar duela, horretan ari gara momentu honetan, eta esan behar dut ere, urrats importanteak ematen ari garela, ez? Esaterako, etxeko langileen sai sindikala sortu dugu, baita ere riders, alegia paketeen banaketan aritzen diren langile hoien artean ere antolaketan urratsak eman ditugu, eta momentu honetan hor daukagu jarrita gure arreta. Uste duzu, edapenaren horren ondorioz ere afiliatu kopurua handitu egin dela? Bai, zalantzari gabe, gure afiliazioa areagotu da, zerbitzu publikoetan, industria bezalako eremuetan, baina asko handitzen ari da bereziki sektore prekario hoien artean, ez? Duela urte batzuk gure afiliazio sistema aldatu genuen, eta diru sarreren araberako afiliazioa da momentu honetan indarrean daukaguna. Gure ideia hauxe da, ez dadila geratu inor afiliatu gabe, sindikalizatu gabe, afera ekonomiko batengatik, ez? Eta era berean, gehien daukatenek, soldata hobeagoak daukatenek, ordaindu dezatela gehiago, gutxiago daukaten horiek ere afiliatu ahal izateko, ez? Hori da gure filosofia. Eta horrek emaitzak eman ditu eta ematen ari da, momentu honetan afiliazio hazkundea gutxi gora bera, urtero 3%, 4%-en bueltan gaude, 25%-tik gora azkeneko 10 urteetan, askotan aipatzen denean, sindikatuak krisian daudela, edo sindikatuak ez daukatela indarrik, edo ez daudela garaiak eskatzen duenaren mailan, guk esaten duguna da, labi erreparatuz gero behintzat, egoera oso bestelakoa dela, azten ari gara, azten jarraitzen dugu, eta gero eta jende gehiago ikusten du labingan alternatiba bat, beraien eskubideak defendatzeko, edo enpresan borrokak egiteko, alternatibak bilatzeko, gaur egun bizi dugun krisiaren aurrean. Nik uste dut, momentu honetan argi geratzen da, inoiz baino beharrezkoagoak direla sindikatuak, krisi sistemiko baten erdian gaude, krisi honetan kolokan jarri da bizitzaren sostengarritasuna, kolokan jartzen ari da planetaren bideragarritasuna, kolokan jendearen lan eta bizi baldintzak, eta momentu honetan aldarrikatu nahi duguna da, borroka sindikala eta antolaketa sindikala oso beharrezkoak direla, ez? Eta guk egiten ari garen ibilbide horretan, bereziki sektore prekarioetan arreta jarrita eta afiliaziorako erraztasunak ematen, ikusten dugu horrek bere arrakasta daukala eta behar bezalako erantzuna langileen aldetik, eta beraz hildo horretan jarraitzeko asmoa dugu. Esan duzun bezala, labek hazkundea jasan du orain, baina Nafarroa garaian hazkunde hori handiagoa izan da, ezta? Bai, horrela da, hemen Nafarroan bazegoen erregimena deritzon sistema politikoa, hemen nolabaiteko bipartidismo bat zegoen, UPN eta PSN artean, eta erregimen horrek ere bazeukan nolabaiteko hanka soziolaboral bat, ez? Eta hori zen, UGT, Comisiones Obreras eta patronaren artean osatzen zuten elkarrizketa sozialaren hirukoa. Guk askotan salatu dugu, hemen Nafarroan ustelkeria handia zegoen, Nafarroako kutxa desagertu zen, privatizatu ziren hainbat zerbitzu, besteak beste ospitaletako sukaldeak, ikusi genuen zen olako zabor janaria banatzen zen ospitaletan, eta bitartean urrezko domina ematen zieten UGT eta Comisiones eta patronalari, ez? Beraien lanare eskertzeko, ez? Oso esanguratsua zen UPN-ren gobernu ustel batek emateana urrezko domina UGT eta Comisiones Obrerasi, ez? Garai horretan UGT eta Comisionesek zeukaten ordezkaritza sindikalaren 50%, gehiengoa beraz, eta guk behin eta berriro esaten genuen gehiengo hori ez zela demokratikoa, bazegola dopin bat bere ordezkaritza sindikalaren atzean, alegia patronalak mesede egiten ziela UGT eta Comisionesi,
enpresetan sartzeko eta ordezkaritza lortzeko erraztasunak ematen, eta gobernuak ere izugarrizko dirutza ematen ziela urtero UGT eta Comisiones Obrerasi euren nagusigoa mantendu eta sindikatu abertzaleen edapena oztopatzeko. Baina krisiak estanda egiten duenean, 2008an eta horren ondotik ikusten denean, UGT eta Comisiones Obreras ez direla gai langileak pairatzen ari ziren egoerari erantzun bat emateko, eta garai horretan sindikatu abertzaleok 6 greba orokor egiten ditugunean, eta hainbat greba sektorial eta mobilizazio ugari kalean, gu bilakatzen garenean, bereziki LAB erreferente erregimenaren kontrako borrokan, ustelkeriaren kontrako borrokan, murrizketen kontrako borrokan, hor gauzak aldatzen hasten dira, ez? Eta gero eta indar gehiago hartzen hasten da, bai sindikalismo abertzalea eta bereziki LAB, eta UGT eta Comisiones Obreras pasatzen dira 155-tik 158-ra. Alegia, gehiengoa galdu egiten dute, eta esan dudan bezala, UGT eta LABen arteko tartea 18 puntutik 6 puntura murrizten da, ez? Prozesu hori, apurka ematen den prozesua da, oraindik ere abian den prozesua da, hauteskunde sindikalak ez dira hauteskunde politikoak bezala, ehunka eta ehunka enpresetan egiten dira hauteskundeak eta oso aldaketa motelak dira, urtez urte ematen diren horiek, baina argi dago tendentzia oso nabarmena dagoela, UGT eta Komisionesen gainbera hor dago, eta bereziki LAB sindikatua indartzen ari da, eta gure asmoa da, ibilbide horretan ere urrats berriak ematea. Eta, zein da 50 urte hauen balorazio orokorra? Guk uste dugu, aipatu dugu, gure egitasmo sindikala indartu egin da, zabaldu egin da, LAB sindikatua oso une gozoan dago, baina batez ere gu nabarmendu nahi dugu LAB sindikatuak egin dion ekarpena euskal sindikalismoari. Hemen lehen LAB sindikatua sortu zenean, bazegoen UGT Komisiones eta ELA ere bai, nolabait sinisten zuten elkarrizketa sozialean, sinisten zuten autonomismoan, sinisten zuten nolabait posible zela egungo ereduan, nolabait langilontzako lan eta bizi baldintza duinak lortzea, eta LAB zen nahiko bakarrik astintzen zuena independentismoaren bandera, sindikalismo soziopolitikoaren bandera, kontraboterearen bandera. Eta gaur, 50 urte beranduago esan dezakegu, guk astintzen genituen bandera horiek hegemonikoak direla euskal sindikalismoan. Alegia, independentismoa, izaera soziopolitikoa, kontraboterea, momentu honetan badagola gehiengo sindikal bat, balore horiek defendatzen dituena. Eta beste herrialde batzuetan, Espainian esaterako, edo Frantzian beste maila batean, sindikalismoa gainbera etorri den bezala, Euskal Herrian ez da horrelako hori gertatu, Euskal Herrian sindikalismoak bere indarrari eutsi dio eta bere kontrabotere gaitasun hori izan badauka, ez? Eta hori neurri handi batean LABen ekarpenari esker izan da. Guk uste dugu Euskal sindikalismoan egongo balitz akordio sendo bat, ez? Bai aldaketa sozial eta politikoak bultzatzeko, eraginkorragoak izan gintezkela. Baina hala ere, LAB eta ELAren arteko saiakera desberdinak egin ditugu horretarako eta porrot egin dute, guk ez dugu atzera begiratzen, guk aurrera begiratzen dugu eta pentsatzen dugu balioan jarri behar dela, momentu honetan euskal sindikalismoan dagoen orube komun hori eta euskal sindikalismoak daukagun gaitasun hori borroka sindikalak eta borroka sozial eta politikoak auspotzeko, ez? Azkeneko 2 urteak izan dira aspaldiko oparoenak borroka sindikalei dagokionez, guk pentsatzen dugu intersindikalak osatu behar direla ahal tokietan, eremuz eremu, sektore, enpresa, eta horretan ari gara, fruituak ematen ari den lan bada, eta baita ere pentsatzen dugu maila sozial eta politikoan beharrezkoak direla ere, agenda sozial partekatuak beharrezkoa dela aldaketak bultzatzeko, ez? Adibidez, zaintzari dagokionez, greba feminista orokorra egin berri dugu, eta hor lanean ari gara, zaintzaren inguruko akordio sozial bat eskuratzeko edo lortzeko, eta baita ere beste eremu batzuetan, ez? Gutxieneko soldataren inguruan, pensioen inguruan, transizio ekosozialaren inguruan, iruditzen zaigu, posible dela horrelako gaien inguruan, hemen badagoela gehiengo
sindikal, sozial eta politiko bat gauzak beste modu batera egiteko, ez? Europan ikusten dugu fasismoa dela sistemarekiko alternatibatzat bere burua aurkezten duen indar nagusiena, baina zorionez Euskal Herrian badugu bestelako alternatiba bat, ezkerreko alternatiba bat, independentista, soberanista, eta hor badaukagu lanerako eremu oparo bat, ez? Eta gu zentzu horretan baikorra gara, ez? Euskal Herrian transizio ekosozial eta feminista bat garatzeko, iruditzen zaigu baditugula besoilik beharra baizik eta baditugula ere aukerak. Eta, nola ospatu zue urte hurrena? Bueno, gure ospakizun nagusienak udaberriarekin batera izango dira, apirilaren 8an ekitaldi esanguratsu bat izango dugu Euskalduna jauregian, bertan aurkeztuko dugu 50. urte hurrenaren harira egindako dokumentala, eta baita ere sindikatuaren sortu zuen belaunaldia ere omenduko dugu, baita ere egun sindikatua sostengatzen duena. Horren ondotik herriz herri, eskualdez eskualde egingo da dokumentalaren proiekzioa, eta horren harira baita ere eskualde bakoitzeko lekukotzak izango ditugu, borroka sindikalaren inguruko lekukotzak, bai lehengoak eta baita ere oraingoak, eta maiatzaren lehenean egingo dugu hitzordu nagusia, ospakizun nagusiena, mobilizazio nazionala izango dugu Iruñean, eta mobilizazioarekin batera ekitaldi eta jaialdi nazional bat, anaitasuna kiroldegiaren eta instalazioen inguruan. Horiek izango dira, gure ospakizun nagusienak, eta horrekin batera ere argitalpen berezi bat izango dugu, irudi bilduma egiten duen argitalpen bat, 50. urte hurrenaren harira, eta bai dokumentalarekin eta bai liburuarekin gure asmoa da, nolabait izandako eta bagaren sindikatuaren lekukotza ematea, ez? Eta bereziki aurrea begira ditugun erronketan ere arreta jartzea. Eta dokumentalean zer ikusiko da bertan prozesua edo... Bueno, dokumentalean hainbat lekukotza jaso ditugu, sindikatuaren sorreran aritu ziren pertsonen lekukotzak, 80. hamarkadatan ere aritu ziren pertsonen lekukotzak, eta baita ere, azkeneko urte hauetan, sindikatuaren zabalpen prozesu horretan, gure egitasmoarekin bat egin duten sektore berrietan dabiltzan kideen lekukotzak, ez? Orduan alde batetik lekukotzen atala daukagu, eta beste alde batetik baita ere, gure kronika horretan, dokumentalaren kronika horretan jasotzen ditugu pasadizo edo pasarte esanguratsu batzuk, ez? Bai, martxoak 3ko Gasteizko gertakaria, Gasteizko sarraskia, bai Euskaldunako eta, desindustrializazioaren kontrako eta Euskaldunaren itxieraren kontrako borroka, jasotzen dugu baita ere Ipar Euskal Herrian egondako borroka, jasotzen dugu erregimenaren aurka eta aldaketaren alde Nafarroan egindakoa, horako pasarte esanguratsu batzuk ere jasotzen ditugu dokumental horretan. Eta noiz hasi zineten dokumental hau grabatzen? Pasaren urtean hasi ginen, ja lekukotzak grabatzen, pixkat irudi bilduma egiten, eta, hainbat hilabetetako lan bat izaten ari da. Lan hori, momentu honetan azken, detailekin gabiltza, apirilaren 8an aurkezpen hori egiteko, ordu eta zer izango da dokumentalak irauten duena, esan bezala, apirilaren 8an izango da estrainaldia, eta ondoren herriz herri egongo da ere ikusteko aukera, bai afiliazioari, baina baita ere publiko orokorrari aukera emango diogu gerturatzeko dokumentala ikusi, eta berriro diot dokumentalaren harira baita ere, tokian tokiko pasadizo horiek ere gogora ekartzeko, ez? Guretzat importantea da, ez, dokumentalean agertuko dira, labentzat eta langile borrokarentzat erreferenteak izan diren pertsona batzuk, baina guretzat ere interesgarria da nabarmentzea laben historia
txinaurri lan etengabe batean oinarritu dela eta eskualde egon direla jende oso esanguratsuak, ahalegin handia egin duena euskal sindikalismoa garatzeko, sindikalismoa berritzeko eta hori ere balioan jarri nahi dugu, aipatu bezala dokumentalaren proiekzioarekin batera egingo ditugun solasaldi horien bidez. Eta gero, aurkezpena eta gero, eta herriz herri aurkeztu eta gero, non baiten zintzilikatuko duzue dokumentala, edo nola dago ikusteko aukera, edo? Bueno, Saloa telebistak egin dezake eskaintzaren bat. Orain gabiltza, produktua amaituta, jarriko gara harremanetan, komunikabideekin eta zehaztuko dugu, baina gure asmoa da lehenik garrantzia ematea pixka proiekzio hauei, proiekzio hauek badira modu bat, gogoeta egiteko, gogoeta partekatu bat egiteko, eta ondoren gure asmoa bai dela eskura jartzerena, baina esan bezala zehaztuko dugu zein izango litzateke horretarako modu egokiena. Eta, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo jendeari hemendik zerbait esan? Bai aipatu nahi dut, urturren honen harira izango dugula, esan bezala, maiatzaren leheneko manifestazio eta ospakizun hori, eta bertan izango dugula ere nazioarteko ordezkaritza bat, alde batetik munduko federazio sindikaleko idazkari nagusia, Pan Bizkrisis egongo da, Txiprekoa, labek munduko federazio sindikalean parte hartzen du, hau da, Bigarren Mundu Gerraren ostean osatu zen federazio sindikal bat, non mundu osoko sindikatu eraldatzaileak, sindikatu sozialistak, sindikatu komunistak biltzen diren, guk Euskal Herria ordezkatzen dugu federazio sindikal horretan, federazio horren kontseilu presidentzialean gaude, eta guretzat garrantzitsua da baita ere bere idazkari nagusia egotarena gure artean. Eta era berean, Kuba eta Palestinako delegazio bana izango dugu, guretzat bi herri hauek oso erreferenteak izan dira, guretzat Euskal Herriarentzat, Euskal Langileentzat oso gertu dauden borrokak dira, momentu honetan, momentu zaila pasatzen ari dira, bi herri horiek, bai Kuba eta bai Palestina, Kuba blokeo oso gogorra pairatzen ari da, estatu batuen aldetik, eta Palestina, guztiok ikusten nahi gara, zenolako sarraskia eragiten ari den Israel, estatu batuen laguntzarekin, ez? Beraz, bi herri horietako ordezkaritzak izango ditugu, eta horrekin ere nabarmendu nahi dugu, azken batean gure borroka universal bat dela, borroka internazional bat, borroka internazionalista bat, mundua asko okerragoa izango litzateke, sindikalismo horik egongo ez balitz, eta sindikalismoari esker urratsak eman ditu gure eskubideetan, lan eskubideetan, osasuna izateko eskubidean, hezkuntza izateko eskubidean, gizarte segurantza izateko eskubidean, zoritzarrez, hainbat eremutan atzera pausuak emateko arriskua dago, eta beste hainbat eremutan, munduko beste hainbat eremutan, esplotazioa, aurren esplotazioa, pertsonen esplotazioa, prekarizazioa, erabatekoa da. Horregatik iruditzen zaigu sindikalismoaren borroka bigentzia osoa daukala, zentzu osoa daukala, eta guk berretsi nahi dugu urteurren honekin asmo hori, ez? Eta da mundu hobeago baten alde borroka egiten jarraitzeko. Gu guretik, guk Euskal Herrian buru jabetza eta aldaketa sozialaren norabidean urratsak emanez, baina munduko beste herriekin ere elkarlanean. Hori da gure konpromisoa eta hori ere proiektatu nahi dugun, esan bezala FSM-ko, Kubako eta Palestinako ordezkaritza banarekin. Igor, mila esker gurekin hitz egitea etortzeagatik, eta zorionak 50 urte hauengatik, eta geratzen direnerako animo eta zorte on. Bale, mila esker ongi segizuek ere. Eskerrik asko. Agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, euri giroak jarraipena izango du, batez ere kantauri isurialdean.
Bertan, euria sarri egingo du, batez ere ipar ekialdean, eta pilatutako litro kopurua ere esanguratsua izango da. Hegoaldean, berriz, momentuaren batean zaparrada txikiren bat bota badezake ere, oro har ateri egongo da eta ostarte batzuk zabalduko dira. Elurkota 1000-1100 metroren bueltan egongo da hasieran, baina ondoren 1400 metrora igoko da. Mendebaldeko haizea ibiliko da, hasieran kostaldean zakar. Temperaturan ez da aldaketa handirik espero. Bihar, asteartea, giroa egonkortuz joango da. Goizaldean eta goizean goiz, oraindik euri pixka bat egingo du ipar partean, batez ere ipar ekialdean. Alabaina, goizean zehar atertu eta hodeitza arinduz joango da. Arratsaldean ostarte zabalak irekiko dira eta gaualderako zerua oskarbi geldituko da leku askotan. Haizeak mendebaldetik joko du eta arratsaldean ipar ekialdera abiatuko da. Temperatura maksimoak errekuperatuz joango dira. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara oraingoan Goizanerekin gaude Ernai Nafarroatik datorrena. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Ongi. Bueno, bizi baldintza duinen inguruko dinamika bat abian jarri duzu Ernaitik, ezta? Eta bueno, zergatik abiatu du Ernaik dinamika hau? Ernaik dinamika hau abiatu du alde batetik urteak daramatzagulako jada gazteon bizi baldintzak problematizatzen eta zentzu berdinean bestelako bizitza bat edo aldarrikatzen eta horretarako alternatibak sortzen. Orduan hori, bai Ernairen funtzio hau izanik bizi baldintza duinak lehen lerroan jartzeko anbizioa dugu, eta zentzu berdinean ere datuek erakusten dutelako momentu honetan ez gazteon prekarizazioan sakontzen ari garela eta honek eraman gaitu orain borroka hau lehen lerroan jartzera. Eta aipatu ditzazkezu dauden arazo ezberdinak? Bai, problematizatzeko pixkat gazteon bizi baldintza duinak, bai, 8 eremu ezberdin arakatu ditugula, baina izan zitezkeen 8, izan zitezkeen 10, 100 edo dena delakoak ez. 8 eremu hauek izan dira bereziki problematizatu ahal izateko gazteon bizitza prekarioak eta bide berean hauekiko alternatibak eraiki ahal izateko. Eta zentzu horretan bai liburuxkan hori esan bezala 8 eremu arakatzen ditugula, osasun mentaletik hasi, etxe bizitza, enplegua, hezkuntza, eskubide sozial eta politikoak, trantsizioko soziala, zaintza eta bizi ereduak berak arakatuz, baina ulertzen dugu bata bestea gabe ere ezin dela ulertu. Eta, esan duzun bezala, osasun mentala garrantzia handia dauka. Eta uste duzu gaztei beste pertsona batzuen baino gehiago eragiten digun gai bat dela? Osasun mentalaren aldarrikapena bai zentroan jarri dugula. De hecho, dinamika ere bai hortik abiatu genuen. Ulertzen dugulako gazteok sujeto prekario gisa osasun mentalean ere prekarizatua gaudela eta inkluso aipatu dituan gainontzeko eremuek ondorio zuzenak dituztela gure osasun mentalaren gain. Hau da, ez nuke esango osasun mentalak bakarrik gazteoi eragiten dion gai badenik ni mucho menos, baino bai gazte izate hutsagatik modu konkretu batean eragiten digula osasun mentalaren gaiak. Izan ditugun espektatiba falten gatik, etxe bizitza topatzeko, enplegua topatzeko, harremantze ereduak, gazteoi inposatzen zaigun harremantze ereduak osasun mentalean eragin zuzena duelako, baino izan ere datuek erakusten dutelako nola osasun mentalean gazteok geroz eta zaurgarriagoak bilakatzen gaituen sistemak berak.
Eta suizidioa gazteon lehen heriotz kausa izatera pasa berri da, eta datu hori zentroan jarri eta datu horrek pizten duen alarma kontuan hartuta egin genuen osasunbidearen parean ekimen bat, dinamikari berari hasiera eman ziona, baina salatu ahal izateko osasunbidearen privatizazioak ze ondorio dituen gazteon bizi ereduetan eta bizi baldintzetan orokorrean, baino ere bai osasun mentalaren privatizazioan beran. Eta gazte izate hutsagatik ere nola terapiara joateko dirurik ez dugun, bataz besteko terapia saioak 60 euro orduko daudelako. Eta elementu guzti hauek dira eramaten gaituztenak salatzera gazte perspektibatik osasun mentalaren gaia konkretuan. Eta zeintzuk dira honen aurrean zuen eskakizunak? Aipatu da bezala, gazteontzako proposamen honetan bai, 8 eremu hauek problematizatzen ditugula, baina ez gara bakarrik problematizazioan geratzen, sino goaz erantzuleak seinalatzera, gazteon bizi baldintza prekarioak horrela egoteak erantzuleak dituelako, eta aldi berean ere bestelako bizi eredu bat mahaigaineratzera. Eta zentzu horretan osasun mentalari dagokionez bai aldarrikatzen dugula terapia publiko psikologiko duina egon behar dugula gazteok, baita ere gaixotasun psikosozialen eta suizidioaren prebentziorako bideak bermatu behar direla, baina baita ere egiten dugu apologia edo aldarrikapen bat harremantze eredutik pasatzen dena eta bizitzak erdigunan jarriko duen aldarrikapen bat eginez. Eta hau izango litzateke elkar zaintzeko eta afektuak erdigunan jartzeko aldarrikapena ere. Ulertuta gazteoi gainera bai maitasuna romantikoak duen pisua, bai familia nuklearrak guregan duen pisua, nola afektua bera jerarkizatzen den eta horren aurrean guk maitasuna kolektibizatzearen apustua egiten dugu. Eta jorratu duzuen beste gai bat hezkuntza da, ezta? Eta eskatzen duzue benetako doakotasuna eta unibertsaltasuna. Eta, horretarako, hori lortzeko matrikulaz gaindiko kostuekin amaitu behar da, ezta? Kontatu dezakezu honen inguruan gehiago? Bai, hezkuntzari dagokionez, bai publikotasuna eta unibertsaltasuna aitortzetik herri izatera pasa behar dugula aldarrikatzen dugu. Momentu honetan matrikulazio tasak supergaresti daudelako. De hecho, NUPen ikasteko bataz beste urtean 1000 eurotik gorako matrikulazioak ordaindu behar dira. Baina gero ere bai, matrikulaz gaindiko kostuak gazteon gain geratzen dira, honek hezkuntza prozesu abera privilegio bilakatuz. Izan hori, materiala ordaintzen, garraioa ordaintzen, alokairua ordaindu behar izaten, eta bar. Eta hezkuntzan dagoen beste arazoetako bat da hizkuntza, ezta? Azkenean hemen Nafarroan batxilergoa bukatu arte euskaraz guztiz ikasi dezakezu, baina gero unibertsitatera iristerakoan hori aldatzen da, ezta? Ze, badaude kasuak, ez dakit ikasgai batzuk euskaraz egin daitekenak, edo magisen kasuan karrera osoa egin dezakezu euskaraz, baina kasu askotan ez. Bai, NUPen gainera gradu osoa euskaraz ikasteko eskubidea ez da erreala. Momentu honetan, esan duzun bezala, magis ikasi daiteke eta orain dela urte eskasak gizarte lanak ere bai euskaraz jarri dituzte, baina
gradu kopurua parodiaren oso gertu daude, ez? Eta guk ulertzen dugu gazteok duin bizitzea pasatzen dela ere bai, gazteok euskaraz bizitzeko eta euskaraz ikasteko eskubidea bermatua egon behar duela. Azkenean, euskaraz ikasi nahi baduzu, kanpora joan martzara, pisu bat ordaindu, zailagoa da, ez? Bai, hori da. Eta gainera ere uste dugu hezkuntza prozesuak ja ez bakarrik euskaraz ikasteko aukerarik ez dugulako, baizik eta hezkuntza ereduak berak ez duela euskalduntzen, ez du euskal kultura bermatzen, ez dago feminismotik eraikita, eta zentzu horretan ere bai ez bakarrik euskaraz ikasteko aukera, baizik eta bestelako hezkuntza eredu baten beharra mahaigaineratzen dugu. Ez duenak hori ikasleak atomizatzen, ikasle kategoriak sortzen, balore jakin batzuk inposatzen eta horren aurrean uste dugu euskaldunduko duen eta pedagogia feministaz ardaztuta dagoen hezkuntza eredu bat behar dugula. Eta ere aipatzen duzue bizi eredu bat, ezta horretan sakondu dezakezu? Bai, bizi eredu eta zari garenean uste dut honen ulerkera oso zabala dela eta gazteok bizi eredu asko dugula esateko, baino sistemak inposatzen digun eredu kapitalista, eredu kontsumista, eredu hiperazkar horren jomugan gazteo gaude. Eta gazteoi eragiten dugu modu berezitu batean inposatu diguten bizi eredu bat sistemaren erreprodukziora eramaten gaituena. Sistema kapitalista eta sistema heteropatriarkalaren erreprodukziora eramaten gaituena. Eta hori pasatzen da, ja ez bakarrik inposaziotik, sino desiratzera eramaten gaituzte bizi eredu konkretu bat. Eta bizi eredu konkretu hori pasatzen da bikote nahi izatetik, pasatzen da bikote heterosexuala desiratzetik, pasatzen da une oro kontsumitu nahi izatetik, estimulu asko izatetik, eta guzti hau desiragarri bilakatu baldin badigute ere, uste dugu badela behaldea duen bizi eredu bat, ez? Eta bizi eredu honek berarekin daramahala gazteonganako biolentzia bat intrintsekoki. Adibide bat jartzearren, baino bizi eredua erakatzean behalde hau edo non topatu dezakegu, ez? Baino maitasuna romantikoa bera desiragarri bilakatzen duten neska gazteongan, eta de hecho, hau da ere bai, bizitzeko modu normatiboa eta normak beti erraztasunak ematen dizkigu harremantzerako eta bizitzerako momentuan, baino hori kontatu ez diguten ipuinaren bestalde bat dago, ez? Pasatzen dena txiki sentitzetik, egoera violentoak jasatetik, matxismotik, pasatzen da ertz askotatik. Eta uste duzu osasun mentalen arazoak honekin lotura daukala? Bai, de hecho hori hasieran aipatuan bezala ere 8 eremu arakatu ditugu, baina hauek ezin dira elkarrengandik banandu ere izan. Bizi eredu azkar, estresante honek gure osasun mentalean eragin zuzena duelako, baina izan ere bai, eta beste eremu bat aipatzearren, enpleguan ditugun zailtasuna gazte izate hutsagatik ondorioak ditu ere bai gure estresean, gure espektatiba faltetan eta osasun mentalean, baina ere bai ditu ondorioak etxe bizitza didagokionez. Gure soldataren ehuneko oso handi bat etxe bizitzara doalako, eta gainera ere bai alokairuak nola dauden ikusita gazteoi exigitzen zaizkigu kontratu jakin batzuk, beraz, pixkat, elkarloturan dagoela ere bai, ditugun lan prekario eta kontratu temporalek geroz zailtasun jartzen dizkiguten etxe bizitza bilatzerako orduan adibidez.
Eta etxe bizitzarekin sartu zarenez, hau inposatzen diguten sistemarekin ere lotura dauka, ez da? Azkenean, bikotea izan, etxe bizitza bat izan, eta, gero eta zailago da etxe bizitza bat lortzea, bereziki gazteentzat, ze azkenean, hori ikasketak berandu bukatzen ditugu, ez daukagu behar adina diru, eta, hainbat kontu, ez da? Bai, hori da. Eta gainera datuak ere bai, alarmanteak dira, izan Hego Euskal Herrian emantzipatzeko adinaren bataz bestekoa 30 urtetan dago, baina izan ere, eta Nafarroan konkretuki dauden alokairu eta etxe bizitza eskaintza urriak direla eta Nafarroako landa eremuko despopulazioak hartzen du erabat, gazte bat zara eta ez bada erentziaz jaso duzulako etxe bat oso zaila delako bizitza duin batzuk garatzea zure herrian bertan. Bai, eta uste dugu etxe bizitzaren gaia alarmantea dela gazteon bizitzei dagokionez. Egiten dugu guk aldarrikapena gazterik ez etxirik gabe den alde, etxe bizitza hutsa bestelako tratamendu bat ematea eta baita ere etxe bizitza merkatu logikatik atera behar dugula. Ezin dugu etxe bizitzarekin negozioa egin dadin onartu eta etxe bizitza benetan eskubide gisa bermatu behar zaigu gazteoi. Eta zentzu horretan neurri konkretu batzuk exigitzen ditugu, alde batetik parke publikoa handitu eta horrela alokairu soziala indartu behar da. Bestalde batetik, bestelako etxe bizitza eredu batzuk planteatu behar dira, pixkat aipatzen zenuen bizi eredu normatibo horretatik aldenduko direnak eta gure bizi ereduak bestelako balio batzuekin garatzeko berme bat izango dena eta hor etxe bizitza komunitarioak eta belaunaldien artekoak bultzatu behar dira. Bestalde batetik, uste dugu, eta lehen aipatzen nuenatik etxe bizitza merkatu logikatik atera behar da, eta beraz, ez ditugu neurri partzialak behar, eta diru laguntza eskas batzuekin gazteoi ez zaigu aski etxe bizitza duin bat eskuratzeko. De hecho, uste dugu fokoa ez dela gazteon diru sarreretan jarri behar eta beraz emantzipa bidez laguntza minimo batzuk eman, gainera sektore bati bakarrik heltzen direnak, baizik eta fokoa espekulatzaileengan jarri behar dela. Eta zentzu horretan etxe bizitzaren alokairua mugatu behar dela. Eta guk gaineratzen dugu gainera gazteon soldataren 15% baino gehiago ezin duela etxe bizitzara bideratua egon, bestela gainontzeko gure bizitzen alorretan ezin dugulako duin bizi eta dirurik izan hauek garatzeko. Zentzu honetan gainera Nafarroan 10 gaztetik 4 bakarrik diote beraien diru sarreretik bizitzeko gai direla. Eta uste dugu etxe bizitzak pisua duela honetan eta oso datu alarmantea dela. Eta laugarrenik ere bai aldarrikatzen dugu okupazioa despenalizatu behar dela urgentziaz etxe bizitzari dagokionez. Eta lotuta dagoen beste gai bat honekin, lana da ez, gazteon lana, eta ez hori bakarrik, baizik eta etorkizun batean ere izan beharko genituzkeen pentsioak ez. Eta honen inguruan ze datu dituzu eta ze konponbide planteatzen dituzue. Bai, lanaren gaian ere denok badakigu gazte izate hutsagatik sistemaren baitan paper konkretu bat jokatzen dugula eta bagarela prekarizatuenak eta debalogatuenak baina funtzio konkretu hori betetzen dugulako, hau da gazteriatik sistemak etekin ekonomikoa ateratzen du, esan dudan bezala, guri lan prekarizatuenak eta debaluetuenak emanez,
Eta kontratuei dagokionez ere Nafarroan kontratuen 45%, behin-behineko kontratuen 45% gazteon zat bideratua dago. Eta hau da seinale ez, nola guri kontratu zaborrak ematen zaizkigun. Eta zentzu horretan kontratu zaborrekin eta ETT-ekin amaitzeko aldarrikapena egiten dugu. Bestalde batetik gazteontzako lan-poltsa publikoa indartu beharra dagoela uste dugu, eta gainera gazteok Euskal Herrian duin bizi ahal izateko hemen lan eta hemen erabaki behar dugula uste dugu. Eta horrekin ere zaintzaren kontua daukagu, ezta? Zaintzaren arazoa edo problematika ostiralean manifestazioan aldarrikatzen zen gaietako bat dena, ezta? Eta ez hori bakarrik, baizik eta gai hau ere feminismoarekin lotura daukana, ezta? Eta zer iritzi daukazue honen inguruan? Bai, guztiz. Uste dugu gazteok bizitza duinetaz hitz egin behar badugu, zaintzaz hitz egin behar dugula, bai edo bai. Mugimendu feministak azaroaren 30-ko greban oso argi azaldu du nola zaintzek paper klabe bat betetzen duten sistemaren beraren biziraupenerako, hau da, zaintzari gabe, sistemak berak ezin du biziraun, eta nola gainera zaintzak emakume ongan erortzen diren, eta ez bakarrik erortzen direla, baizik eta emakume sujetuak zaintzaren funtzioa betetzen duela per se sistema honen baitan. Beraz, hori uste dugu, bizitza duinez hitz egin behar badugu, denon bizitzak erdigunan jartzeaz ere bai hitz egin behar dugula, eta hortik pasatzen dela, eta beraz, zaintzek gazteoi nola eragiten diguten ere aztertzea funtsezkoa dela. Eta hor, lerratzen gara, mugimendu feministak esan bezala, zaintza sistema publiko komunitario baten alde, eta gazte perspektibatik ere gainera, uste dugu ez, piramide demografikoak erakusten du hau inbertitzen ari dela, eta beraz, zaintza sistema publiko komunitario baterantz jotzen ez badugu, gure gurasoek, baino bostaldiz gehiago zainduko duen belaunaldia dela gurea. Eta beraz, zaintzen gaiari gazte gisa urgentziaz heldu behar zaiola uste dugu. Eta, dinamika honen helburu orokorra zein izango zen? Orain arte aritu naiz pixkat, eremu bakoitza problematizatzen, eremu bakoitzean gazteon prekarizazioa problematizatzen, baina dinamikak berosotasunean lortu nahi duena da bizi baldintza duinen inguruko eztabaida eta gazteon bizitza duinen eztabaida gizarteratzen, zentroan egoten eta honetan aldaketa sakon batzuk egoten. Orduan, bai pasatzen dela dinamikaren helburua eztabaida piztetik, baina baita ere pasatzen da guzti honen aurrean alternatibak proposatzetik eta gazte antolakuntzaren deia egitetik. Hau da, uste dugu gazteok horrela gaudela, baina horrela egotea erabaki bat dela, eta zentzu horretan gazteok badugula gaitasuna antolatzeko, badugula gaitasuna alternatibak eraikitzeko eta bide horretan sakondu behar dugula. Eta jada ari garela, eta gazteok gure sofan gaudela hori mito bat dela, gazteok kalean gaude, gazteok aldarrikapen propioak ditugu, gazteok alternatibak eraikitzen ditugu, izan talde feministetan antolatzetik, izan gaztetxeak okupatzetik, edo zure herriko asanbladan antolatzetik, eta beraz bide horretan sakondu behar dugula eta hor dagola gazteok bizitza duinak lortzeko funtsa.
Udaberri honetan ekimen bat egingo duzu, ezta? Gazteon eskutik lelopean edo. Eta, kontatuko diguzu honen inguruan? Bai, hori esan duzun bezala, Gazteon eskutik loratuko da Udaberria izena du aurtengo Udaberriko ekimenak, martxoaren 29-tik 31 Lezon izango dena, eta honi ere bai balio politiko bat ematearren eta aipatu duan guztiarekin lotura bat egitearren, Udaberriko ekimena bada gazte antolakuntzaren espresiorik handiena. 3.000 gaztetik gora pasatzen dira asteburu bakarrean herri bakarretik eta bada gazteon gandik eta gazteontzako sortzen den ekimen bat, pasatzen dira gure goera problematizatzetik, pasatzen da alternatibak eraikitzetik eta baita ere bestelako aisialdi eredu bat mahai gaineratzetik ere. Eta problematika hauek planteatzeko ere bira bat egingo duzu, ezta? Eta, egiten ari zareteia da, ez? Eta non izango da, noiz? Bai, pixkat aipatu den guztiaz hitz egiteko, baina ez bakarrik hitz egiteko, baizik eta Nafarroa osoko gazteriarekin egoteko elkarrekin hausnartzeko eta elkarrekin gure egoera problematizatu eta aterabideak proposatzeko aurkezpen bira bat egiten ari dugu Nafarroa osoan zehar, 30-35 aurkezpen inguruz osatuta, eta non Nafarroa osotik egiten ari dugu. Beraz, eta hasteko egun konkreturen batean da, edo tokatzen den egunean, nola egiten ari zarete? Bai, badugu kartel oso bat data ezberdinekin herri ezberdinetan. Bai. Eta non aurkitu dezakegu kartel hori? Ernai Nafarroaren Instagramean. Eta, zer nolako harrera espero duzue? Oso harrera ona espero dugu, baino harrera baino espero dugu guzti honek emaitzak izatea Gazteon egoera problematizatzen eta bereziki harrera islatzea gazte antolakuntzatik eta gazte asanbladetatik eta bestelako espazio batzuetatik antolatzen. Eta, arazo hauen balorazio orokorra egin dezakezu? Bai, balorazioak bai eramaten gaituela arriskoan gaudela edo esatera, ez? Aipatuan bezala, gure bizitzako eremu guztietan prekarizatuak gaude, baina bide berean esan dezakegu bizitzaren esparru guztietatik antolatu gaitezkeela gazte gisa. Orduan, balorazio zurrun bat egitea niri pertsonalki zaila egiten zaitez, baina uste dut gazteok bagarela nor guzti honetaz hausnartzeko eta gazteok bagarela nor alternatiba propioak eraikitzeko. Beraz, eta horren erakusleio dela hilabete guzti hauetan eta momentu honetan ere gazteok egiten ari dugun lan guztia. Eta, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo jendeari hemendik zerbait esan? Igual jak Udaberriko ekimena aipatu duzun, mundu guztiari animatzera Gazteon eskutik parte izatera. Ekimenean bertan esaten dugun bezala, Gazteon eskutik helduko garelako bestelako bizi eredu bat asmatzera, eta Gazteon eskutik eraikiko dugulako herri honen irakurketa eta Gazteon eskutiketik loratuko delako independentzia ere bai. Goizan, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta arazo larri hauek gurekin eta jendearekin komentatzeagatik. Eta ea jendea animatzen den ekitaldira. Mila esker zuei.
Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.